ikusi, baina ja onair gaude. Ja prest. Twitchen ja ikusgai. Bai, Irratian hori oraindik da, hori da. minututxo bat. Bai. Ba, segituan. Mhm. Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu, eta aurkezpenean esan bezala, sustatuko lagunak prest ditugu. Sustatu.eusen teknologiaren albisteak partekatzen dituzte, euskararekin ere, teknologia eta euskara uztartzen dituzten albisteak ere, eta horietako batzuk aukeratu eta hementxe kontatzen ditugu. Irrati bidez, entzun gai eta Twitch bidez ikus gai. Eta Luistxo Fernandez prest, egunon, Luistxo? Bai, egunon. Zer moduz? Bueno, gaur komentatuko dugun albistea, nagusiki uste dute gauza batean zentratuko garela, izan da ez bakarrik mundu tekno frikian edo informatikaren artean komentatu dena, baizik eta halako estanda bat edabide orokorretara, eta ez dakit, berriketa orokorretara ere iritsi dena. Bueno, agian gure saio honekin iritsiko da ere, Luistxo? Bueno, esango dugu zein den kontua, ze pare bat artikulu idatzi ditugu horri buruz. DeepSeek izeneko, adimen artifizialeko beste tresna bat irten da, DeepSeek izenekoa. Ikusi ditugu, beste adimen artifizialekoak normalean sartzen, bat ikusten dugunean, euskarazko proba egiten diogu. Baki horrek euskaraz edo ez daki. Edo baki marrazten ditu Euskal Herriko pelotariak edo ez daki, ez irudizkoa baldin bada. Azterketa egiten duzu. Bai, egin genion azterketa hori, eta oso ondo egiten du. Gero sartuko gara daukagu denbora pixkateta. Eta, ez da bakarri bat gehiago dela, baizik eta etorri dela Txinatik. Eta ezaugarri zehatz desberdin batzuekin konparatuta Estatu Batuetan ikusi ditugun Claude, ChatGPT, OpenAI, Meta, Llama, izeneko gauza berba batzuk eta hola erabili ditugu, baina Estatu Batuetako proiektu erraldoiekin eta rekurtso erraldoiekin egindako eta eraikitzen ari dian adimen artifizialak dira horiek, eta diotenez, DeepSeek delako hau, askoz ere baliabide gutxiagorekin, denbora errekorra batean lortu dute, gastu egin duten inbertsioa eta behar dituzten makinak askoz txikiagoak dira, eta orduan, mehatxu bada beste entzako, ez? Erabiltzeko orduan ordainpeko bertsio bat erabiltzen baduzu, ChatGPT ordainpekoa erabiltzeak balio duenaren 5% edo balio du honek, erabiltzaile horientzat, ezberdintasun bat, eta gainera, ordaintzeaz hitz egin dizu, baina opari izan dezagun, lizentzia libre batekin ere erabili daiteke. Hau da, jarri dute bere modelo osoa dela erraldoia, libreki erabiltzeko eta komertziaki erabiltzeko ere bai. Orain, modelo erraldoi hori jaistea oso, behar duzu nik zerrakit. Makina sorta ikaragarri bat, ez? Baina horretaz aparte, modelo txikiak ere jarri dituzte deskargatzeko, hau da, esaten dute, sarean dagoen modelo handiak 600 bilioi token dituela. Ez gara sartuko token eta horren definizioetan, baina 600 bilioi baldin bada DeepSeek originala, konsultatu daitekeena, internet bidez, jetxi eta zuk zure ordenagailuan jarri ditzakezun, beste batzuk daude,
Vale. 1,5 bilioi, txikiagoa, Mhm. 8, ez dakit 14, 22, Bai. 70, eta, bueno, ba, holako proba batzuk ere egin ditugu, jetxi ditugu, eta ibili badabiltza, baina, bueno, daude, Muga batzuk dituzte. hori da, baina eredua hor dago, eta Vale. jaisten duzu, eta entrenatu daiteke, eta eh, eh, eduki edo azpiegitura librearen ereduak ere guztiz talka egiten du Mhm. OpenAI batek Bai. proposatu duenarekin, eta orduan ba, zalantzan jarri dituzte batzuen akzioak, ez esan Mhm. zagun, ez enpresa batzuen Vale. balioa. Bai. Chip, Ulertzeko. chip superindartsuak egiten zituen Nvidia izeneko enpresa bat, ba, dardarka. Eta Mhm. OpenAI eta beste hauek ere dardarka. Bueno, Mhm. pikutara jungo dira, bueno, pues ez dakit. Kontua da, diru mordoa diludetela orain arte, eta igual urrengo datu urrengo zerbitzari Mhm. eraikinak eraiki beharrean, ez da ize preziotan, ba, igual merkeara jo ikasiko dute, txinatarrak zelan egin duten, edo espiatzen eginiko dira, eta ikasiko dute merkeagoan egiten, eta bueno, ez dut uste, eh, eh, esan dezagun, kompetentzia edo leia estatu batuar hori suntxituko duenik Mhm. eredu honek, ez? Bueno, hau Ja, ja. predikzio bada, ez? Mhm. Baizik eta igual eraldatzera behartuko ditula chat GPT eta ezagutu ditugun horiek. Mhm. Hori da. Prezio kompetitiboke ezarrita, ba, azkenen, Bai, bai. horixe. Eta, bueno, ba, konektatu gaitezen. Vale. DeepSeek bilatu ezkero edo sustatun Alde. dauden loturetara, Mhm. konektatu gaitezke, edo web bidez, hola ordenagailuan, eta hola erakutsiko dugu, edo Bai. aplikazioa ere instalatu daiteke mugikorrean, Mhm. eta login egin ezkero batean eta bestean modu berean, adibidez, ba, Google Bai, Androidetan Gemailarekin edukitzen edo. dugun Mhm. Google identitate horrekin, Gmailaren identitatearekin Bai. lotzen bagara, ba, batean eta bestean gauza berak sartuko ditugu Ados. mugikorrean bilaketa bat egin, eta eskaera bat egin, baina gero testua hola kopiatu eta berrerabiltzeko, Bai. hortako erabiltzen ari dira gauza hauek, Bai, ez? bai, bai. Idatzi zuk nire partez, ez? Eta hola. Bueno, Bai. bueno, sartu gaitezen, anaitze, Mhm. Bai. pentsatu zure galdera. A ber, A nik. ber. Ai, ama. Ez dakit, chat GPT-rekin baduen, Antza du, bai, ez antza du, da, bai. chat bat da. Hori da. Mhm. Eta bere beste batzuekin, ba, hola, sortu idazu irudi bat, eta hori ez dauka, baina hola, uste dut irudi eredu bat edo bat horrela, Mhm. baina, bueno, badaude hor botoi batzuk, eta saiatuko gara, bueno, zuk galdetu zerbait, bueno, lehenengo, euskeraz saludatuko dugu, Vale. kaixo, euskaraz hitz egin dezagon. Ah, prest. A ber, zer dioen. Pest, konfunditu naiz, baina ulertuko Bueno, aldi. Bai. egin dezakegu, Zer nahi duzu probatu. jakin edo eztabaidatu, Mhm. Anaitze? Ba, adibidez, Euskal Herriko mendi altuen zerrenda. Euskal Herriko mendi Vale. altuenen, zubiz Bueno, altuenen zerrenda nahi osatu. dut. Vale. A ber, hiru erregen maila da, ezta? Bai, uste dut. Pentsatzen jarri dut. Ez dakit pentsatzen Galdera? dagoen, Aia. edo zerbitzariak topera dauzkan. Ai. Begira, Ai, bueno. zuzenekoaren Bai, arazoak. kontuak. Ez, baina ondo dago, ez? Azkenean alako Bueno, ez, probatu. ikusi dezagun, berriro galetuko diot. Gauza bera. Desir Desagun. berriz bizi. Please try again later. Berriro. Baina bere, asko itxuen gabe. Zigu denbora asko eman behar. Ara zer diren gauzak. Horma batekin topo egin dugu, Luistxo. Bai. Oh. Bueno, galetu ezagu zerbait, hola... Ba, beste zerbait. Ba, ez dakit. Baina, mm, klaro, gauza bera gertatu daiteke, ez dut uste mendi altuen gandik denik hau.
Ba, adibidez... Deskribatu, mesedez, laranja bat. A ber, Trabatu da. trabatu da. Trabatu da. Ez da euskaraz ari garelako, Begira, ebili naiz dena probak egiten, Ariketa Bai. batzuk ere pentsatu ditut. Baina, Bueno, zera. prestat, a ber, sartu Beste, dezaket. stop emango diot berriz ere, eta deep think aukerarekin, Vale, zer esan nahi du deep think horrek? ustez arrazonamendu gaitasun Aha, bat gehitu diote. Hau, vale. beste sistema batzu, beste ChatGPTren azkenengo bertsioak ere hori omen daukate. Orduan, asmakuntza hutsa baino gehiago ematen dizute, baina DeepThink honekin erakutsi egiten dizu prozesua gainera, orduan, ikusi dezagun Vale. botatzen Gero zer, ere, berriro, aipatu, deskribatu, DeepSeeken mesedez. sartzen zarenean dena ingelesez agertzen dala. Bai, hala da, baina uste dut espainola ez jarri daitekeela, baina, bueno, Bai. euskaraz ulertzen du. Deskribatu mesedez nolakoa den platano bat. A ber, orain badotorren. Pentsatzen ari da, Inglesez pentsatzen du. Aha. Baina ari da platanoari buruz, pum, pan, inglesez, detektatu du, Basque Country, hizkuntza, bai, deskribatu mesedez, zerbait. Platano bat, normalean fruitu luze, itxura fisikoa, luzanga eta okertua, azala, leuna, barnealdia zuria, zaporea gozoa, barne mamitsua, potasioa bezei pentsatu du, eta, bueno, segulako, eta... Jarri jozu proba batekin Bai, denik, bai. jarri dut, Euskal Herriko mendi altuenak. Euskal Herriko, bueno, DeepThink helduko diogu, Vale. hau erakusteko zan, Euskal Bai. Herriko mendi altuenak. Erantzuna eman dit. Bai. Aizkorri da mendirik altuena, Pirineotakoak. Zuri zer Neri esan dizu? beste erantzun bat eman dit. Irumugarri, eta Galdera hori, berdinarekin. eta gaizki dabil, Bai, hori bai, eta... bosgarren jarri du, eta ordena ez dago hemen. Ez, eta zuri Bueno. 9 10 eman dizkizu, edo ez dakizen bat, Bai, neri 10 eman dit. eman dizkit, Ze galdera xurra zurekin. berdinarekin, Ze xurra zurekin. Euskal Bueno, Herriko mendi altuenak jarri diet, eta nei eman dit, Aneto, Aneto. 3.404, Pirinioetako mendirik altuena da, eta Euskal Herriko lurretatik gertu dago, baina ez da zehazki Euskal Herrian. Hala ere, Pirinioetako tontor nagusiena denez, aipargarriena. Gero, Midi de Osa, hori, Aunamendi eta Adi. Osea, gauza bera galdetuta... Esaldi berdina jarri diogu, Euskal Herriko mendi altuenak. Bai. Ez dakit. Gainera gaizki egin du. Bueno, zerrendan, espero du batek, zerrendan, altuenetik txikira jarri dizkizu zuei, bostak? Haundienetik txikienera. Guri ez. Hori jarri du, hor, eta, bueno, Nafarroako bat, edo hauza ere Nafarroan dago. Bueno, bera, hori ere frogatu dugu, nahiz eta gauza berak galdetu. Bai, ondo egiten du euskeraz, baina, zera, ez du beti asmatzen. Hala ere, beste gauza bat egiten duena da, itzulpena ere egiten du, baina beste modu baten esan dezagun. Adibidez, noa, momentu baten CNN-etik hartuko dut albiste bat, hegazkin batek istripu larri bat uki du Estatu Batuetan, eta testua hartzera noa, eta itxoin, utzi dazu segundu bat. Bai. A ver. Albistea ez dugu ikusten, Ez nabil, ez dakit, gaur, ez dabilzkit gauzak txukunegi barkatu. A ver. Bueno, parrafotxo bat. Bueno, hartuko dut testu bat. Baina,
Ez que... ez da toki honena, albisteetarako, barkatu, beste zerbait, BBC-tik, a ber, hemendik hartuko dut, testua, espero dut. Bueno, testu bat pasatuko diot, eta esango diot. Testu bat pasatuko dizut. Vale. Ingelesez, egin laburpena, 2 parrafotan, euskaraz. Prest. Vale. Ba, ez ba, lehengo esan iten diot, zer egin, zer lortu nahi duda. Afixatu. Baina berriro ere trabatu da. Ai. Bueno, nik uste ez dugu inoiz probatu, baina gian... Igual mundu guztia dabil honekin. Beste ariketa bat ere pentsatu dut, eta da irudi bat kargatzea. Hemen klip bat ikusten da ikastetxean, eta ikusi dezagun zer egiten duen egunean behineko galdera bat pasatzen badiogu testu bezala. Eta ordoa. A ber. Kargatzen du. Kargatuta. Deskribatu irudia. Eta irudia da... Baina... Ez dakit gure zuzendaria, saioaren zuzendaria entzuten ari den. Bai. Vale, ez dakit hemen aukera bat ematen dit niri partekatzeko. Igual zuk partekatuta. A ber. Hemen, compartir. Ikusten duzu? Nire ez dabil. Bai? Eta, bai, zure ikusten dut. Bueno, a ber, lortzen dugun. Hemen zan, hau da nire eman diten erantzuna, eta guain, adibidez, esan dugu, albiste bat, ez? BBC-ko albiste bat. Bai, edo testu bat hartzen baduzu. Eta zeitezu, kopiatu eta itxasi? Kopiatu, lehenengo esaiozu, mesedez, egin laburpen bat parrafo batean. Vale, segundo bate. Urrengo testuarena. Karo, erderatik, nahi erderaz ateratzen zait. Bueno, igual da, gaztelaniatik hori ere badaki. Bueno, titularra ingo dugu. A ber. Piskat. Itzuli hau, euskarara. Mesedez, itzuli, testu, hau, euskarara. Vale. Eta guain egingo dut. Baina, bueno, bai, oso stop eta gero itzatzi. Stop, botoi urdinari sakatu, bale, eta bai. Baina, asmatu egin du, berriro ere. Vale, jarriko diot. Fetxa bat asmatu du, bueno, vale. Testu hau itzuli. Berdin egin du, itzulpena beharrean testua sortu. Baina dana jarraian jarri da? Azken batek, iruditu lagun zitula, talka egin zuen helikoptero militar batekin Washingtonen, eta biak Potomac ibaira etorri dira. Testu berrian edo informazio berdina, agindu berdina eman da, nik uste. Bai, hori da. Batzutan zehazten baldin baduzu itzulpen bat nahi dudala, egiten du. Bueno, probatu dugu. Jolaserako proba bat, zuzenekoak nestaizik niri oso ondo irten, eskerrak segurako konexioa hobeto dabil, kode sinteseko bulegoetakoa baino, gaur, ematen du, eta, bueno, hause izan da. Aber urrengo baten proba pizkat hobeto egituratuak eta momentu honean egiten dugun, beste zerbaitekin, irudi gaitasuna edo. Gauzatxoa desango izutu. Nik nahi dut, Juan, erabaki dut. Nahi dut etorkizuna ikusi. Eta guztu etorkizuna han ikusi eitekela. Eta joango naiz, sistema honek gusten didanean, nik mugikorrera euskeraz egin, Juan bertara jatetxe batera, ulertu ez bertako menua eta esango diot,
zerbitzariari deitu, eta kaixo, mesedez, enkomendatuko didazu etxe honetan zer gozoena, eta nire semearentzat vegetarianoa dela, ba, hori kontutan hartuz. Mugikorrari, espero dut, posible izango dela, mugikorrari sakatu, ingo dio txineraz zerbitzariari, espero dut ulertuko duela, zerbitzariak erantzungo dio, mugikorrera, eta zuk euskaraz jasoko duzu. nik eta semeak euskaraz entzungo dugu, ze gomendio egingo digun pertsona horrek. Ez dut uste egun hori hain urruti dagoenik. ChatGPT ahotsezko probetan entzun dugu, bainat ere zumak egin zituen proba batzuk, eta bizkaierazko doinu batekin ere, bai, eta uste dut une horretara iritsiko gela, eta, bueno, nitxindara jun aurretik aproba batzuk egingo ditugu hemen ere. Bai, noski. Baina hori da, zerbait badago, adibidezuka azaldutako horrekin, baina seguro nahi iritsiko dela, ondo eta egoki funtzionatzen duen tresna hori. Bueno, hala ere, azken astean ez dugu berriro ikusiko hobetu duen, beste zerbait irtengo zaigu, eta komentatu. Bai, seguro. Eta, bueno, azken minutuetarako egunean behin, astelenean martxan jarri zan. Bai. Hori aipatu behar dugu, Luisio. Bai, berriro lehenengo egunean 34.000 pertsona. Bueno. Eta Euskaraldiarekin lotuta, HPS-ek babestuta, Hizkuntza Politikako Sailburua hartza babestuta, taupa mugimenduak antolatzen baitu Jaurlaritzaren babes horrekin Euskaraldia. Maiatzean da, baina izen ematea eta prozesu bat dago banakoentzako martxoan, uste dut, otsaila amaieran, eta, bueno, indartzeko pixkatori hori da babesletzak bilatzen duena, eta guk audientzia pixkat emango diogu horri. Eta abesleen zerrendan norbaitek ikusten baldu paraxut bat, hori da, lur hartuko duelako denboraldi honetan zehar, beste joko batek, egunean behinekin gutxi jokatzen duzula iruditzen, bazaizu, beste eguneko erronka bat. Baina misteri paraxut. Paraxut bat, lur hartuko du Euskal Herrian paraxut batek. Badaute, bueno, a ber. Ezin dizut gehiago esan, eta amaika dira. Eskerrik asko, Luisio. Bai, zeuei. Lagunei, eta hurrengora arte. Datorren aste arte. Agur. Ondo izan, agur.